Korrika! Dipitapa! Korrika! Bruselan ere! Euskararen alde! Bruselan ere! Euskararen alde! Hemen gaude! Euskararen alde! Atzerrian bizi garen arren, guk ere ospatu nahi dugu, etxean egiten diren ekintzak eduki nahi ditugu, ospatu nahi ditugu, korrika ere gure parte da, eta pertsonalki da nik uste guztien izenan hitz egin dezakedala, zoriontsu egiten gaitula, olako gauzak ospatzeak atzerrian izan arren. Oso aberasgarria da, atzerrian dagoen euskal komunitatearekin eta diasporarekin bat egiteko, eta azkenean etxan bezala sentitzeko.